Mundu osoan gertatzen den bezala, Indian ere badira oso pertsona aberatsak. Luxuzko jauregi handietan bizi direnak. Pertsona horiek nahi duten guztia eros dezakete. Beste pertsona batzuk dituzte kontratatuta eta jatekoa egiten diete, eta etxea garbitzen. Hainbat auto dituzte eta batzuetan helikopteroa ere izan dezakete. Hala ere, oso pertsona gutxik dituzte pribilegio horiek guztiak munduan. Baldakizu zer esan nahi duen txiro edo pobri izateak? Txirotasuna loturik dago duintasunez eta osasunez bizitzeko beharrezkoak diren gauzen gabeziarekin. Etxe bat, janaria, hotzetik babesteko arropa, eskolara joatea. Hirietan oso auzo modernoak daude eta eraikin garaiak. Halakoetan daude munduko herrialde guztientzat lan egiten duten enpresa handien bulegoak. Eta hiri modernu horietan badira oso auzo pobretuak, eslumi izenekoak, txabola auzoak, non txabolak anabasean pilatzen diren. Eta familiak gela batean edo gehienez bitan bizi diren, argirik eta komunigabe. Familia horien arazo larrienetakoa kalitate honeko urik ezin edatea da. Askotan, edaten duten ura kutsatua dago eta gaixotasun larriak izaten dituzte. Landa eremuetan, lurra lantzen duten nekazarien familiak euri uraren mendekoak dira, uzta ona izango bada. Oso euri gutxi egiten duen tokietan, Andhra Pradesh kasu, lurrak ez du fruiturik ematen. Sarritan, familia horiek hiri handietara joan behar izaten dute bizitzera etorkizun hobe baten esperantzan. Baina pobreziatik ateratzea oso zaila da. Egunero otordu bat egiteko, batzuetan haurrak eskolatik irten eta lanean hasi behar izaten dute. Landa eremuan edo lantegietan. Zuen ustez, nola lor dezakete pertsona horiek etorkizun hobea? Hezkuntzari esker, gizabanakook aukera gehiago ditugu gure eskubidez jabetzeko eta lan hobeak lortzeko. Baina ikasketak ahalik eta gehien aprobetxatu ahal izateko, lagunekin ikastera eta jolastera joatea ez ezik, elikadura ona, atseden nahikoa eta osasun ona izatea ere garrantzitsua da. Horiek baitira hobeto ikasi ahal izateko oinarrizko ardatzak. Goserik bazaude, irakasleak azaltzen duena ulertzea nekagarriagoa da, ezta? Vicente Ferrer Fundazioa, Indiako komunitate txiroen bizi baldintzak hobetzeko lan egiten duen garapenerako GKE bat da. GGKE laburtzapenak garapenerako gobernuz kanpoko erakundea esan nahi du. Eta halako antolakundeak ez daude herrialde bateko gobernuaren menpe. Enpresetatik bereizten dira GGKen helburua ez delako aberastea. Pertsonen, animalien edo gure planetaren beraren bizi baldintzak hobetzen laguntzea baizik. Zuen ustez, Vicente Ferrer Fundazioan lan egiten dugunok nola jakin dezakegu herriek eta komunitateek zer behar duten? Begira, erraza da. Haiek esaten digute. Badakizuen nola? Herriska guztietan, komunitatearen garapen batzordea dago, 12 pertsonak osatua, 6 gizonek eta 6 emakumeek. Herriko bizilagunak biltzen dira unean uneko beharrizanez hitz egiteko, eta herriskako garapen batzordeari esaten dizkio, eta batzordeko kideek guri azaltzen dizkigute. Batzorde horietan, pertsona behartsuei entzuten zaie, iritzi eman dezatela eskatzen zaie, eta nahi duten guztia esateko aukera ematen zaie. Pertsona guztio baikara garrantzitsuak.